Kontseiak amanatu gaur asteazkena da, hauek dire albisteak. Estrasburgok Espainia zigortu du Porturi eta Sarasolari tratu txarrak emateagatik. Nafarroako gobernua datorren ikasturterako aurrematrikulazioaren datuak aurkeztu ditu. 162 arte igo da hezkuntza publikoaren aurrematrikulazioa eta eremuez euskalduneko beste bi ikastetxek eskainiko dute euskarazko lerroa. Mikel Aramuru Nafarroako Ogasun Kontseilariak uste du 2017ko gastu araua beteko duela Nafarroak. Joseba Asiron Iruñeko alkatea Eneko Goia Donostiako alkatearekin eta Zaragoza eta Bartzelonako zinegotziekin elkartu da hiri plangintza estrategikoko jardunaldien harira. Nafarroak kalamuaren kontsumoa erregulatzeko lege proposamena eramanen du Espainiako Kongresura. Nazional 121 errepidearen arriskua salatzeko eta errepide horretan izan den azken heriotza salatzeko elkarretaratzea egin dute Euskal Gehiengo sindikalak. Foruzaingoak 4 gizon atxilotu ditu emakumeen aurkako indarkeria leporatuta Sarrigurenen, Atarrabian, Lizarran eta Elizondon. Turismo gastronomikoaren lehenengo nazioarteko biltzarra otsailaren 22 eta 23 ospatuko da Baluarten. Estrasburgok estatua zigortu du Portu eta Sarasolari emandako tratu txarrengatik. Lehen aldiz zigortu dute estatua tratu txarrengatik. Orain, estatuak 50.000 euro eman behar dizkie Portu eta Sarasolari kalte moralengatik. Giza eskubideen Europako auzitegiak berriro zigortu zuen atzo Espainia 2008an Igor Portu eta Mattin Sarasola etako kidei tratu anker eta iraingarriak emateagatik eta horiek behar bezala ez ikertzeagatik. Biokin, Euskal Herritarren torturak ez ikertzeagatik 9 aldiz zigortu dute estatua, baina atzoko ebazpenak badu berrikuntzarik. Estrasburgoren arabera, Espainiak Europako giza eskubideen hitzarmenaren 3. artikulua urratu zuen bi alorretan, prozedurari buruzkoan eta salaketaren funtsari buruzkoan. Horrek esan nahi du, lehen aldiz, tratu anker edo iraingarriak emateagatik zigortu dutela Espainia. 3 hilabeteko epean 30.000 euro ordaindu beharko dizkio Espainiak Porturi eta 20.000 Sarasolari kalte moralengatik. Auzia ebatze duten 7 epaileek aho batez hartu dute erabakia. Hortaz, mamiari heldu dio giza eskubideen Europako auzitegiak batetik, atxilotuek atxiloaldian izandako zauriak estatuaren erantzunkizuna direla nabarmenduta. Bestalde, auzitegia frogatutzat jo du Portuk eta Sarasolak zituzten zauria Guardia Zibilaren esku zeuden egunetako zirela eta gogorarazi hori ez dutela bukatu Espainiako gobernuak ez eta auzitegikorenak ere. Hori horrela, epaileen iritziz, ez autoritate nazionalek eta ez gobernuak ere ez dute eman argudio sinesgarririk salatzaileek zituzten zauriak azaltzeko edo justifikatzeko. Ebaian tratu ankerraz mintzo dira epaileak eta ez torturaz, hori ere zehaztu dute. Portuk eta Sarasolak epeluzeko ondoriorik ez duten ez izan eta emandako tratuaren helburuari buruzko frogarik ez dagoela iritzita torturatzat ez jotzea lehenetsi dute. Hala ere nahiko larriak dira tratu anker eta iraingarritzat jotzeko. Prozeduraren arloan ere kritikak egin dizkiote Espainiako justiziari, beste auzi batzuetan Estrasburgok salatu izan du instrukzio epaitegiek ez dituztela behar bezala ikertu tortura salaketak. Oraingoan ordea, Espainiako auzitegigorena jarri du jomugan, izan ere Gipuzkoako provintzia auzitegiak ikertu zuen auzia eta 4 guardia zibil zigortu zituen, 4 urte eta erdiko zigorra ezarri zuten polizia bati, 2 urte eta erdikoa beste bati eta 2 urtekoa beste biri. 11 guardia zibil absolbitu zituzten. Helegitea aurkeztu zuten zigortuek eta zigorra baliorik gabe utzi zuen auzitegigorenak. Egun espetxean daude Portu eta Sarasola etako kide izatea leporatuta 2006ko abenduaren 30ean Barajasko aireportuko atentatua egitea egotzita, 2008ko urtarrilaren 6an atxilotu zituzten Arrasaten. Atzeman eta 17 ordura Guardia Zibileko ospitalera eraman zuten Portu zauri larriekin eta bestelako tortura zantzu nabariekin. Alfredo Pérez Rubalcaba zen PSOEren gobernuko barne ministroa biak atxilotu eta torturatu zituztenean, Guardia Zibilaren bertsioa bere egin eta esan zuen atxiloketa unean ihes egiten saiatu zirela Portu eta Sarasola eta horrekin lotu zituen zauriak. Porturi buruzko mediku txostenak baina zalantzan jarri zuen zauri horiek atxiloketaren unekoak izatea soilik.
Epaiketa egin ondoren Gipuzkoako auzitegia frogatutzat eman zuen Portu eta Sarasola hainbat alditan torturatu zituztela, atxilotu eta gutxira erreka bazter batera eraman zituztela eta han hasi zirela tratu txarrak. Nafarroako gobernuak datorren ikasturterako aurrematrikulazioaren datuak aurkeztu ditu. 172 arte igo da hezkuntza publikoan egin dutenen aurrematrikulazioa. Eta eremu ez euskaldunean beste 2 ikastetxek eskainiko dute euskarazko lerroa. Nafarroako haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeetan izena emateko epea otsailaren 7an amaitu zen eta atzo egin zuten jendaurreko zozketa hezkuntza departamentuan. Orotara, 5.886 aurrematrikula jaso ditu Nafarroako hezkuntza departamentuak, iaz baino 211 gutxiago. Gora egin dute sare publikoko eskaerek eredu guztietan. Aurrematrikulen 162 sare publikoan egin dira, itunpeko ikastetxeetan berriz 138. Iaz 160koa izan ziren sare publikoan eta 139,36 itunpekoan. Bestalde, Nafarroako eremu ez euskalduneko 2 zentrotan de ereduko lerroa zabalduko dute, Barasoainen eta Azkoienen. 2018-2019ko ikasturteko 3 urteko neskamutilen aurrematrikulazio datuak eman zituzten atzo Maria Solana Nafarroako gobernuko hezkuntza kontseilariak eta Roberto Pérez hezkuntza zuzendariak. Eskaeren 188,9 lehenengo aukerako ikastetxetan sartuko direla jakinarazi zuen kontseilariak, alegia 5.817 pertsona. Hortaz, 10 zentrotan egin behar izan dute ikasteko lekuen zozketa. Aurreko urteekin alderatuta zifra mantendu eginda, iaz 9 izan ziren. Sare publikoaren aldeko apostua indartu eginda kontseilariaren hitzetan, eredu guztietan izan da igoera. A ereduan 1,5. Atzerriko hizkuntzak ikasteko programak dituzten A eta G ereduetan 1,3. Atzerriko hizkuntzak ikasteko programak ez dituzten A eta G ereduetan 0,5 eta azkenik D ereduan 0,2. Halaber, Solanak esandakoaren arabera Nafarroako eremu ez euskalduneko 2 zentrotan D eredu ezarriko dute datorren ikasturtean 7 aurrematrikula jaso ostean. Barasoa Aingo Martin de Azpilikueta ikastetxean eta Azkoiengo Juan Bautista Irurzun ikastetxean. Barasoa Aingoa landa eremuko eskola bat dela nabarmendu zuen atzo kontseilariak. 2 eskola horiekin 10 izango dira euskarazko lerro eskainiko duten ikastetxe publikoak eremu ez euskaldunean. Izan ere, 2015ko otsailean Nafarroako parlamentuak euskararen leke aldatza onartu zuen D eredua eremu ez euskalduneko ikastetxe publikoetara zabaltzeko. Erabaki zuten eskaeraren arabera irekiko zirela euskarazko lerroak eskoletan eta 2016 eta 2017ko ikasturtean 4 ikastetxek eman zuten pausoa. Kaparrosokoak, Lodosakoak, Noaingoak eta Tafaiakoak. Iaz berriz beste 4 eskola sartu ziren zerrendan, Antzingoa, Aiokoa, Herriberrikoa eta Zudairekoa. Perezen hitzetan azkeneko urteetan euskarazko lerro ezarri duten eskola horietan egonkortzen ari da eskaria. Mikel Aramuru Ogasun kontseilariak uste du 2017ko gastu araua beteko duela Nafarroak. Mikel Aramburu Nafarroako Ogasun kontseilariak uste du 2017ko gastu araua beteko duela Nafarroak, baina malgutasuna eskatu dio Madrili. Ekarpenaren kalkulua hitzartuta Madrilek 215 milioi euro itzuli behar izan dizkio 2018ko eta 2016ko likidazioengatik. Baina, paradoxikoki, Nafarroak ustez ezin ditzake erabili ez gastu arrunterako, ez inbertsiorako. Aurretik Ogasun Ministerioako hartarazi zion gastu araua ez betetzeko arriskua duela. Dena den, Aramburu ez dago kezkatuta. Aramburu parlamentuan izan zen atzo gastu arauaren eta ekarpenaren inguruko akordioari buruz azalpenak emateko. Bertan azaldu zuenez, kontuak martxoaren 31an itxioi direnez, oraindik finkatu gabe daude iazko finantza eta zerga arloko diru mugimenduak Nafarroako eta Espainiako gobernuen artean. Espainiako finantza egonkortasunaren legeak zehazten duenez, aurrekontua kontrolatzeko 3. arau fiskala da gastu araua. Defizit eta zorpetze mugekin batera. Arauaren arabera urte batetik besterako gastuaren hazkundak ezin du gainditu Espainiako ekonomiari kalkulatzen zaion hazkundaren aurreikuspena.
Iragan urteari dagokionez, muga hori barne produktu gordinaren 2,1%koa da, eta hortaz zorraren amortizaziorako erabili beharko lituzke hortik gorako gastu hazkundeak. Arazoa da, batetik, Nafarroak 215 milioi euro gehiago dituela ekarpenagatik, eta era berean, bi gobernuek desadostasuna dituzte Nafarroaren gastu hazkundea errealaz. Izan ere, abendu erdialdera, Espainiako gobernuak utun batean ohartarazi zion iaz 7,5ko hazkunde zuela, eta Nafarroako gobernuak uste du 2%koa dela. Behin ekarpenaren kalkulua hitzartuta hitzarmen ekonomikoaren erreforma negoziatzea izango da hurrengo erronka nagusia. Aranburuk aurreratu du helburuetako bat izango dela Espainiako zorraren amortizazioaren ordainketa zehaztea. Albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak, Iruñeko alkate Joseba Siron, Donostiako alkate Eneko Goiarekin eta Zaragoza eta Bartzelonako zinegotziekin elkartu da hiri plangintze estrategikoko jardunaldien harira. Iruñeko alkate Joseba Siron, Donostiako alkate Eneko Goiarekin eta Bartzelona eta Zaragozako zinegotziekin bildu da hiri plangintze estrategikoko jardunaldien harira. Hauekin batera, hiri garapen estrategikoko gune Iberoamerikarreko idazkari nagusi Maravillas Rojo izan da, bere izen baita irekiera eman diona hiri plangintze estrategikoko jardunaldiari Kondestablearen jauregian Iruñan. Eta Nafarroa kalamuaren kontsumoa erregulatzeko lege proposamena eraman du Espainiako Kongresura. Kalamuaren inguruko lege erregulatzailea egiteko proposamena eramanen du Nafarroak Espainiako diputatuen Kongresura, gero abairen EH Bilduren, Ahalduguren, Ezkerraren eta PSNren babesarekin segurtasun juridikoa eta osasun bermeak ziurtatzeko, kontsumo propiorako hazkuntza, banakako kontsumoa eta elkartetako kontsumoa arautzeko xedez sortu dute legea. 2014an ere izan da gisa horretako lege bat Nafarroan, herri ekimen legegile baten bitartez foru legea egin zuen parlamentuak arautu gabeko espazio legala bete eta segurtasun juridikoa eskaintzeko, bai kontsumitzaileen elkartei, bai erabiltzaileei ere. Madrilek baina beste hainbat legerekin egin duen gisa atzera bota zuen foru lege hori Nafarroako eskumenetatik kanpo zegoela argudiatuta. Nafarroan dozenaka kalamu elkarte daude eta 55.000 kanabis kontsumitzaile. Guzti hau arautzeak osasun arazoak eta arazo legalak ekidinen dituelakoan daude. Legeak bide eginez gero, esparru hori guztia arautzeko aukera legokela azpimarratu dute 5 alderdiek. Nazional 121 errepidearen arriskua salatzeko eta errepide horretan izandako azken heriotza salatzeko Euskal Gehienduko sindikalak elkarretaratzea egin dute. Pasaden larun batean, otsailaren 10ean Nazional 121 errepideak bertzen langile baten bizi eraman zuen. Lan istripua arratsaldeko 5:30 inguruan gertatu zen, erran bezala Nazional 121 errepideko 39. kilometroan Zozeia parean eta Iruneko norabidean. Hilik suertatu zen langileak 55 urte zituen eta Almerian bizi zen. Kamioia atsedengunera ateratzen ari zela zuhaitz batzuen kontra jo zuen. ELA, LAB, Steilas, ESK, N3 eta CGT sindikatuek elkartasuna eta babesa helarazi diote lanean ari zela hildako langilearen senitarteko eta ingurukoei. Nazional 121 errepidea Nafarroan egunero trafikoa handienetakoa duen errepidea da. Zenbait autobideek baino gehiago, egunero 10.000 ibilgailu ibiltzen dira errepide honetan eta horietatik eren bat kamioiak dira. Izugarrizko trafiko volumena jasaten duen errepidea da, nazioarteko garraioaren ia osotasun guztia hemendik pasatzen delarik. Gehiengo euskal sindikatuek argi diote, errepide hau ez dago inolaz ere prestaturik egunero pairatzen duen trafiko volumena jasateko eta egoera horreri gehitu beharra zaio, azkeneko hilabetetan autopistan kamioiei kobratzen hasi zirenez, bertatik pasatzen diren kamioi kopuru handitu dela eta errepidearen egoeran haunitz sumatzen dire horren ondorioak geroz eta zulo gehiagorekin eta asfaltoren egoera kaxkarrarekin. Sindikatuen esanetan errepide nazional batez ari dira solasean eta inondik ere daukan trafikoaren pisua jasateko gaitasunik ez duena. Bertze kontu batek ere kezkatzen ditu sindikatuetako ordezkariak. Maiatzetik antzinera 7 hilabetez gutienez egoera honek okerrera eginen du, 7 hilabetez Belate eta Almandozeko tunelak itxiko dituztelako eta Belateko portutik desbideratuko dutelako trafikoa. Sindikatuetatik jakinarazi dute garraiolariek argi utzi dutela portu zarretikan baldin bada ere hemendik joaten segituko dutela. Irtenbideak bilatzeko galdeekin dioten Nafarroako gobernuari.
Hemen elkartu gara, Nafarroako gehiengo sindikaleko kideok, ELA, PSK, Steilas, N3 eta CGT-kook, beste lan istripu bat salatzeko. Kasu honetan, garraiolari bat izan da, Oronotz Mugairen hiltzena larun batean. Beste behin ere argi daukagu, hau lan prekarietatearen inguruko arrazoi batengatik hildela, garraiolariek gero eta baldintza okerragoetan lan egiten dute, administrazioen utzikeria erabatekoa da, zenbaki guztien atzean, edo normalen ematen dugu zenbaki guztien atzean hildako langileak daude, eta hau garrantzitsua dela uste dugu, ez? Bada garaia da zerbait egiteko, Euskal Herrian 5 dira da errepidean hil diren lankideak, eta horren aurrean gure salaketa berriz ere kalean egiten dugu, ez? Uste dugu garrantzitsua dela gizarteratzea arazo hau, eta horregatik hildako badagoen bakoitzean besteetan egin dugun bezala hemen aurkituko gara. Azpimarratu nahi genuke ere, N121 errepidean gertatu dela istripu hau, besteetan esan dugun bezala errepide hau arriskutsua da, hori ere kontutan hartu beharko luketela uste dugu administrazioek eta zerbait egin horren aurrean, ez? Azkenean garraiolarien lantokia errepidea da eta garrantzitsu eritzen zaigu hau ere zaintzea. Besteetan bezala ere, esan nahi genukeena da, garraiolariak hiltzen direnean ere lan istripuak direla eta ez zirkulazio istripuak, ez? Askotan estatistika horien atzean ezkutatu nahi dituzten lan istripuak baitira. Foruzaingoak 4 gizonezkoa atxilotu ditu emakumeen aurkako indarkeria leporatuta Sarrigurenen, Lizarran, Atarrabian eta Elizondon. Foruzaingoak 4 gizon atxilotu ditu Nafarroan emakumeen aurkako indarkeriarekin zerikusia duten delituak egotzita Sarrigurenen, Atarrabian, Lizarran eta Elizondon. Sarrigurenen 29 urteko gizon bat atxilotu dute bikotekideri eraso eta irain egiteagatik. Hiriko segurtasunerako agenteak bikotearen etxera joan ziren eta gertatutakoa egiaztatu ostean gizona atxilotu zuten. Biktimak aurretik ere jarria zuen salaketa. Atarrabian emakume batek bikotekide ohia salatu zuen erasoa jasan eta gero emakumeak hainbat zauri zituen besoetan eta parte mediko aurkeztu ostean 53 urteko gizona atxilotu zuten emakumeen aurkako indarkeria leporatuta. Lizarran udaltzaingoak 25 urteko gizon bat atxilotu zuen indarkeria matxista delitu bat egotzita. Emakumeak udaltzaileei deitu zien bikotekideak eraso egin ziola salatzeko. Emakumea osasun etxera eraman behar izan zuten zauriak hartatzeran. Eta azkenik Elizondon 54 urteko gizon bat atxilotu zuten. Nazional 121 B errepidean autoistripua izan zuen ibilgailu batetik deia jaso zuen foruzaingoak. Istripua izan zen tokitik 100 metrora negarrez eta urduri zegoen emakume batek esan zen bikotekideak istripua eragin zuela bera zauritzeko. Gizonak emakumearekin eztabaida izan zuela onartu zuen, hori dela eta atxilotu zuten eta usarkeriaz gidatu eta errepidean kalteak eragin izana egotzita. Atxiloketa horiek kontuan izanik 52 gizon atxilotu ditu aurten foruzaingoak emakumearen aurkako delituak leporatu da. Eta aurrengo otsailaren 22an eta 23an turismo gastronomikoaren lehenengo nazioarteko biltzarra ospatuko da. Turismo gastronomikoaren lehenengo nazioarteko biltzarrak suspertzen ari den sektore honetako joera nagusia jasoko ditu datorren astean, 9 herrialde desberdinetatik datozen profesionalen artean esperientziak elkartrukatzeko espazio bat sortuz. Adituek merkatu gastronomikoen ikuskerak eta merkatu horiek turista berriak erakartzeko dauzkaten efektuak izango dituzte aztergai. Marketing turistikoko zerbitzuko zuzendari den Ana Lizarragak eta biltzarreko zuzendari den Luis Cortesek aurkeztu dute lehen edizioen programa. Nabartur azokarren sarrera gisa agertzen dena. Nafarroako gobernuak eta Events and Holidays enpresak antolatu dute topaketa eta World Food Travel Association, Reino Gourmet Iruñeko udalaren eta Iruñeko turismo eta ostalaritza elkartaren kolaborazioa izan du. Turismo gastronomikoaren nazioarteko biltzarrak The Business of Gastronomy Tourism goiburua izango du eta gai horren inguruko gaiak landuko dituzte bertaratutakoek, horien artean turismo gastronomikoaren baitako joeren egungo egoera eta azkeneko joerak teknologiaren eragina edo bidai antolatzaileen ikuspuntua.
Gastronomia tradizioaren, kulturaren, bizitzeko moduaren eta lurralde bateko berrikuntzaren elementu definitzaile gisa hartuta, turismo dinamizatu eta dibertsifikatzeko aukera gisa ere aurkezten da ekimen hau, eta baita tokiko garapen ekonomikorako aukera gisa ere sektore profesional desberdinen implikazioaren bitartez. Lehen sektoreko ekoizpen horren komertzializazioa merkatuetan edo produktu horrekin sukaldaritzako profesionalek egiten dituzten lanketak. Gastronomiak helmuga turistiko baten aukeraketa egiteko orduan daukan garrantziak kalitatezko tokiko produktuetan oinarritutako eskaintza baten hazkundea ekarri du, diferentziazioaren eta merkatu propio baten sendotzearen alde eginez. Turismo gastronomikoaren lehenengo nazioarteko biltzarrak Nafarroak duen potentziala bideratu eta sektoreko aukera eta ikuskera desberdinak aztertu nahi ditu, esperientzia jasoa duten profesionalen bateratze lanaren bitartez. Nafarroako gastronomiak izaera propioa daukala irizten da eta tradizioaren eta sukaldaritza berriaren arteko oreka mantentzen duela kalitatezko produktuei lotuta nazioarteko sona izateko beste. Biltzarrak gainera aukera paregabe izango da tokiko produktuen aniztasuna eta kalitatea erakusteko negozio foro izateaz gain. Izan ere, merkatuko aktore zuzenen turismo gastronomikoan adituak diren bidai antolatzaileen eta helmuga gastronomikoetako ordezkarien arteko zuzeneko topaketekin osatuko da biltzarra. Biltzarreko programari buruzko informazio gehiago jasotzeko eta izen emateak egiteko, irubebikoitza.gastronomaiturins.es webgunean dago erabilgarri. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zeroa oso lainotsu edo estalita egongo da eta euria egingo du batez ere egunaren erdiko orduetan. Gauean ostarteak zabalduko dira. Mendebal hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura maksimoak nahiko igoko dira. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa, hodeiak eta ostarteak goizean ateri eutsiko dio orduan. Arratsaletik aurrera, laino ilunagoak agertuko dira eta baliteke zenbait tokitan euri txiki egitea. Hego-mendebaldeko haizea nagusituko da, temperatura nahikoa edo nabarmen igoko da. Otsaiak 14 gaur, asteazkena, goazen egunak utzizkiun albisten erreposo egitera titularrekin. Estrasburgok Espainia zigortu du porturi eta Sarasolari tratu txarrak emateagatik. Nafarroako gobernua datorren ikasturterako aurrematrikulazioaren datuak aurkeztu ditu. 162 arte igo da hezkuntza publikoaren aurrematrikulazioa eta eremuez euskalduneko beste bi ikastetxek eskainiko dute euskarazko lerroa. Mikel Aramuru Nafarroako Ogasun Kontseilariak uste du 2017ko gastu araua beteko duela Nafarroak. Joseba Asiron Iruñeko alkatea Eneko Goia Donostiako alkatearekin eta Zaragoza eta Bartzelonako zinegotziekin elkartu da hiri plangintza estrategikoko jardunaldien harira. Nafarroak kalamuaren kontsumoa erregulatzeko lege proposamena eramanen du Espainiako Kongresura. Nazional 121 errepidearen arriskua salatzeko eta errepide horretan izan den azken heriotza salatzeko elkarretaratzea egin dute Euskal Gehiengo Sindikalak. Foruzaingoak 4 gizon atxilotu ditu emakumeen aurkako indarkeria leporatuta Sarrigurenen, Atarrabian, Lizarran eta Elizondon. Turismo gastronomikoaren lehenengo nazioarteko biltzarra otsailaren 22an eta 23an ospatuko da Baluarten. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arratagatik eta asteazken hona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren
produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.